Bueno, nik uste euskararekin neukiten harremana betidanikoa izan dela, zuzena izan dela, eta bueno, jaio nintzanetikan jasoeten gauzat izan dela, ez? Inguru euskaldun baten jaio naiz, familien denok euskara zite, kuadrilan de bai, oso ez dakit bizimodu euskaldun eduki txikitatikan, eta bueno, gero ikasi berrezen dugunak beste hizkuntzak izan dira, ez? Baina, bueno, txikitatikan euskerakin hazigea, ezigea, eta bueno, gaur egunde, nik uste euskera dela gehien erabiltzen duten hizkuntza, eta kasua, pixkat euskeratik urrutiatzen nahi zen momentu, igual hemen dira, ez ekipoan, kanpoko jendia daka unean, baina, gero gure bizitzan, bai gurasokin, familikin, hiloak, lagunak, bintzat guk egunero euskera zite du, eta bai da gure egunerokotasuna. Bai, nik uste daneago daudela momentuk, ez? Adibidez, gure artean euskalduna gela eta nire kasu berdinen dagoen jende guztiakin, azkenean euskara zitzete du, gu gola sentitzea alako guztua eta komodo gaudelako, baina gila da, kanpoko jendea dagoen momentu, ja hizkuntza aldatu berra gaula eta pixkat denok ulertzeko hizkuntza baten itzen berdela, ez? Normalan bezala eta errespetuz, baina euskaldunak gehan artean bakarri bagode gure arteko elkarrizketa asko, euskara zitetugu, bai hemen barru, bai zelaian de bai, askotan horrek laguntzegu beste zentratzeko zertaz haigean, eta horrek balioegu. Eta orduan, nahiz eta hemen askotan igual erderara jo kanpotarra daudelako, egia esan euskaldunan artean gaudenen euskara itzite du. Bai, nik uste interesa etortzean danek esan nuke ez, guri entzuteigue hitziten euskeraz eta jentzat oso hizkuntza raroa da, ez dakatza ikusilik ez erderakin, ez inglesakin, orduan kanpotik etortzean pixkat behiragatzea eta esateko zertaz ari da. Eta orduan interesa jartzeue, eta hitz batzuk ikaste ditue, batek baino gehiago kasu ere hizkuntza ikasteko alegin egin du, baina ezinezkoa ite zaila hoi, nik ulertzet euskera oso zaila dalako, eta azkenean ez dalako errexea ez, baina hitz batzuk ikaste ditue, galdetzeue, eta bintzat, ez dakit, eguneroko lau hitzak, egunon, arratsaldeon, agur, eskerrik asko gauza xinplia bintzat, ikaste ditu eta ez da gutxi. Ez, aukera bat dago. Azkenean pixkate taldeko kasu berdina da ez, balin bakizu euskalduna dela eta euskeraz badakila, aurrenengo hitza beti hasiko gara euskeraz, eta balin badago kanpoko jendia, ulertzeztuna, beti saiatuko za denok ulertzen ez, zertaz haigean, baina bai, normalian kanpon dago jendia badaki zein den euskalduna eta zein ez den euskalduna, eta bintzat euskaldunekin euskeraz atatzen zaigu, bintzat euskeraz atatzen zaitez, aurrenengo hitzak ematea. Oso ondo ez, nik uste olako plataformak eta olako gauzak iberra daudela, batez laguntzeko euskeraz ikasi nahi du nahi. Lehen esan dut euskera oso hizkuntza zaila dela eta ez dela erresa ikastea, eta zentzu hortan laguntze balin badago ikasten esfortzu handiago hartzuen pertsonairi asko hobeto ez. Gu bintzat guri iriste zaigun arte nire bintzat guztat zaitez, etortzea xinumia iri eta nire bintzat euskeraz hitz egitea, badakit askok erdalduntzat hartze gaituela askotan, igual telebistan erderaz ikustu gaituelako, gaur egun erderak indar gehiagoak alako telebistan, baina gustat zaigu ikustia, umia guri ikustia, euskalduna gehala eta bintzat aurrengo hartu euskaraz zitia ez. Nik uste pozgarria dela ez, jende batzuk euskara ikasteko gogo eukitzia, batez Euskal Herrin bizi diren jendeak eta kanpotik etortzea batzuk euskara ikastea ez, nik uste zaila irutzen zetela benetan ikastea, guk niretzat ez esfortzu zero egin dut ikasteko, guri txikitatik hau eman diguelako eta jaso dulako, baina bintzat irutzen zait, nire bintzat asko postaitez, euskaldun berrik etortzea nian, da ikustezunean kostatzen zaila itzeitia, baina zuekin euskaraz nahi duela itzen, eta horra ideala ez dakit esfortzu handi bat iten zuekin euskara itzeteko, nahi asko gustatzen zaitola etortzeiten jendia eta bintzat baloratzet ez, jende hau ikasten nahi dena, eta horren beste esfortzu teuna, euskaraz bizi nahi izateko, Euskal Herrin bizi dalako, edo bintzat ikasi nahi dulako kuriosia ez badare gure hizkuntza.
Bueno, ni betzit euskeraz, ez ikuste denean pertsona bat euskeraz datorrela eta esfortzu egiten nahi dela, dudi gabe euskeraz segi, ni uste hori dela aurrenengo inberreko gauza, ez, zu erderazte bazaila gaizki egia. Baina, bueno, jendeak gogoa dakanean segitzeko euskeraz eta bueno, bintzat ni uste dut lotzoi galdu berra dola, ez, egia jende batek euskeraz azeta zeitun erderaz saltatzeula, eta, bueno, zuk igual euskera segitzezu, baina ikusten zu bigarren gonde erdera zaidela, pues, bueno, zatezu, ja ez daka goga ondutik, ez? Baina bintzat bai euskeraz hitzein, euskeraz sartu eta saiatu bintzat konversazioan, alik eta denboa gehiena, bueno, nire partetik bintzat euskeraz hitzein, gero behar erderaz erantzutu dago, bueno, bintzat ulermena landu dezala eta nahi ez hitzein, bueno, segi dezala hor.